txiki de la Arratz Dantzari Taldea. 20 años enseñando y divulgando la cultura popular de nuestro pueblo a los más pequeños, haciendo cantera y disfrutando la danza y el folclore. Desde aquí damos las gracias a todas las personas que de una manera u otra han colaborado con el grupo a lo largo de este tiempo. Porque la danza, el folclore y las tradiciones sigan vivas muchos años más, entre los más pequeños y las más pequeñas, y entre todas y todos nosotros. Gora la Arratz Dantzari Txiki Taldea. Y que comience el espectáculo. Ongi etorriak Amalurra ikuskizunera. 20 urte pasa dira Dublatan, 1989an, la Arratz Dantzari Txiki Taldea sortu zenetik. Eta 20 urte egon gara gure herriko kultura txikienei irakasten. Taldeak argitzen eta dantzaz eta folkloreaz gozatzen. Eskerrak eman nahi dizkiegu urte luze hauetan zehar taldeari laguntza eman dieten pertsona guztiei. Dantza, folklorea eta ohiturak urte askotan zehar gure artean egon daitezen, txikienen artean eta gure artean ere. Az dadila ikuskizuna! Hilabete asko igaro dira gure lurreko naturaren ordena okertu zenetik. Kutsadurak dena txikitu du, eta Amalurraren egoera penagarria da. Amalurra oso gaixo dago. Guztiak etxean daude, sutondoren epeltasunean. Baina, urrunean, herriko haur batzuk entzuten dira, elurretan jolasten. Ea noiz bukatzen den negu luze eta hotza. Kalera atera nahi dut, azper eginda nago. Ez dakit amaituko den, agian betiko egongo gara horrela. Lagundu! Nola ari da kexatzen? Uste dut laguntza eske ari dela. Aurrak, Amalurra naiz, oso gaixo nago, kutsadura niritzen ari da. Lagundu, mesedez! Lagundu behar diogu. Baina, zer egin dezakegu guk? Badakit, dantza eta festarekin sendatuko dugu. Inauteria ospatuko dugu, lehen egiten zen bezala.
Lucas de Ayerbe. Lucas de Ayerbe. Sorguiña. Zurean.
Neguotza amaitu eta udaberria loratu zen. Amalurra altxatzen hasi zen eta beste itxura bat zuen, baina hala ere ez zegoen guztiz ongi. Txikiek ikusi zuten ziklo oso bat bete beharko zutela amalurra sondatzeko. Urtaro guztiak igaro beharko zituzten natura bere onera itzultzeko. Herritarrak berriz atera ziren kalera, eta guztiak oso pozik zeuden. Udaberrian, antzinen egiten zuten bezala ospatu zituzten jai guztiak. Komodatzeko garaia iritsi zen, eta aurrek arraiozko erreginekin dantzatu eta bestu zuten, lehen egiten zen bezala. Gainera, beste berria ospatu zuten. Kalejira handi bat egon zen, eta herritar guztiak poz-pozik zeuden.
Gainera, solstizio ospatzean, duela asko egiten ez ziren dantzak egin zituzten herrikoek.
behar didazuela. Udako solstizioa laster iritsiko da, eta horrekin urteko egunik luzeena. Gure helburua hurbilago izango dugu. Aupa, bikain egiten ari zarete.
herrian dabiltza. Zapaularen herrian, Mariaren herrian, etxian, orain herriak, hemendik aurrera gari. Uda igaro ondoren, Amalurra ia guztiz sendatuta zegoen. Abuztu herrialdean, udako momenturik onena iritsi zen. Bai, burlateko jaiak iritsi ziren, eta guztiak kalera hartera ziren jaiak ospatzera. Amalurra ikaragarri azkar sendatzen ari zen.
lana ia amaitu dute. Amalurra ia guztiz sendatuta dago, eta pozarren. Udazkenera iritsi gara, eta aurrek haien laguntza eman zieten pertsona guztiak batu eta jai ikaragarri bat antolatu dute. Amalurrari ongi etorria egiteko.